Pictures. Toni, lanak amaitutakoan joan galgaituk bikajuna burgerera. Oh, bai, Michael. Ikaragarri gustatzen zaida kaka hori. Michael, ikusi aldu kaska hori. Goitik bera guztiko diago. Listo, balixo dau. Guazen potzuen estena da. Zemon zurten da? Berriro enbiako. Berriro! Eta oaingoa? Berriro. 10 urteko ikasketen ondoren Stanislavski metodoa menperatzen dut. Berriro! Eta oaingoa? Ez dozu balixo. Estena hau ez da sartuko pelikulan. ¡Ese prota! Looking back on the track for a little greenback.